Hola Gus, ¿me escuchas? Vale, a ver si veo algo que pueda decirte. Vale, tiene el balón el de rojo, le placa ahora. Ahora hay uno de negro ahí con el balón en la mano. La derecha del todo, te digo, ¿eh? De la fila esa derecha del todo. Vale, se han parado todos justo. Hay uno de rojo con el balón en la mano, el más cercano a la cámara. Pero te aviso cuando la suelte o cuando haga algo. La suelta, la coge. Bueno, no la ha cogido. Cruza uno la línea justo. Venga, cuando saque de banda te digo. Vale, a ver, te voy diciendo. Van a coger ese balón justo ahora. Chuta uno, chuta otro. La coge el del medio campo. Nos vamos al otro lado, a ver, te digo más cosas. Vale, volvemos aquí. La coge el de saque de banda. Chuta. A ver. Cuando saque de banda te digo. Saca de banda. La coge. Bota el balón. Vuelve a botar. Coge el balón. Chuta el balón. Chuta al del fondo. La controla. Chuta en el fondo. A ver el saque de banda, para hacerlo más preciso. Bueno, si nos dejan verlo. Saca, la coge. Tiene el de rojo, la pasa. La coge el de saque de banda. Saca, la coge. Saca, la coge.
Arratsaldeon, ongi etorriak izan ETV onera, ongi etorriak izan Unbe Rugby zelaira. Haude jada bi taldetako jokalariak zelaira bidean, gaurkoan Eibar Rugby taldea eta Saiza Txingudi sailkapeneko goi postuengatik lehiatuko dute Unbe Rugby zelaian. Etzeko taldeak Eibarrek lehen postuan kokatuta dago denboraldiko partida guztiak irabazi ondoren, hori bai bat izan ezik. Lehen itzuliko partidan Saiza Txingudik izugarrizko berdinketa lortu zuen liderraren aurka eta gaur Inigo Kamareoren taldeak Saiza Txingudik jarraipena eman nahi dio bolada onari. Iruneko taldeak azkenengo 4 partidak irabazi ditu eta pasaren jardunaldian, hemen ETV honen bitartez kontatu genuen partidan, azkenengo minutuan entzegu bat lortu ondoren lortu zuen garaipena Inigo Kamareoren taldea. Partidu galanta, lehenengo eta laugarren sailkatuaren artean eta guk ETV honen bitartez kontatuko dizuegu. Partida hasi baino lehen bi taldetako alineazioak errepasatuko ditugu. Etzeko taldearen alineazioa, Eibar Rugby taldearen alineazioa hurrengoa da. Batarekin Unai Kabanzon izango dugu eskerraldeko arroin gisa, biarekin taldeko kapitaina Ander Gallego, hiruarekin Txengo eskuineko arroina izango da, lauarekin Unasarri, bostarekin Kepa Zamakola, seiarekin Ander Fernandez hirugarren lerroko eskerregal lanetan ibiliko da, ondoren hirugarren lerroko eskuinegala Alex Larrañaga izango da, sortziarekin hirugarren lerroko erdilari gisa Pablo Jimenez, bederatziarekin Jokin García Uztartze erdilaria, amarrarekin Jon Arrizabalaga zabaltzailea, amaikarekin Friki hiru laurdeneko eskerregala, amalauarekin Garin Arbaiza lehen lerroko erdilaria, amabostarekin Josu Cabrera, amaseiarekin Oier Zengoiti Gabengoa hiru laurdeneko eskuinegala, amazazpiarekin Ibai Calleja, amazortziarekin Eneko Gabiola, emeretziarekin Pelayo Fano, eta azkenik 20arekin Gorka Maiztegi, 21arekin Rami Zansar, eta 24arekin Inigo Jimenez. Badaude prest bi taldetako jokalariak, Eibar Rugby taldea irudiaren eskerraldean, eta bertan ikusten dugu kanpoko taldea Saiza Txingudi irudiaren eskuinaldean. Inigo Kamareoren taldeak jarriko du martzan partida Pedro Ramon Montoya epaileak adierazten duen momentuan. Eta hasiko daia da Unbe Rugby zelaian, Eibar Rugby taldea eta Saiza Txingudiren arteko partida. Helengo baloiaren jabeitza etxeko taldearentzat, Eibar Rugby taldearentzat. Inigo Camarero eta Marko Dufretze entrenatzen duten taldearen partetik, Saiza Txingudiren partetik alineazioa hurrengoa da, amaseiarekin Andre Ferreira eskerraldeko arroina dugu, biarekin Aitor Azurmendi, emeretziarekin Xavier Sánchez eskuineko arroin gisa, lauarekin Inigo Sánchez, bostarekin Jon Mediavilla, seiarekin Imanol Rodríguez izango da hirugarren lerroko eskerregala, hirugarren lerroko eskuinegala bere kasuan Asier González izango da zazpiarekin, sortziarekin Aritz Rodríguez hirugarren lerroko erdilaren lanetan ibiliko da Unbe Rugby zelaian, bederatziarekin Lutzo Etxeberria Uztartze erdilaria, amarrarekin Alberto Robleda zabaltzailea, amaikarekin Koldo Segurola hiru laurdeneko eskerregala, amabiarekin Carlos Lora lehen lerroko erdilaria, 21arekin Ekain Iribarren, amalauarekin Pablo Besga hiru laurdeneko eskuinegal lanetan, eta amabostarekin Odin Gutierrez, ordezkoetan 20arekin Unai Herrero dugu Saiza Txingudi taldean. Hogeita 2 metroko marratik hurbil, talboko sakea Eibar Rugby taldearen alde. Auxilariak prest, eta Saiza Txingudik baloia berreskuratu, eta metroak irabazten saiatzen da Uztartze ireki horren bitartez, Saiza Txingudik. Bain, Eibar Rugby taldearen txanda da, eraso txanda etxeko taldearen txat. Eskuinegaletik
Eibar Rugby taldearen erasoa, partidako lehen entzegua iriz daiteke jokaldi honetan, eta entzegua, partidako lehen entzegua Eibar Rugby taldearen alde. Bigarren minutuan, heldu da partidako lehen entzegua eskuinagaletik gauzatutako eraso horretan. Denbora gutxi behar izan du ligako liderrak partidako lehen entzegua lortzeko. Momentu honetan, Eibar bost, Saiz Atzingudi utz. Unbe Rugby zelaian, 3. minutura heltzear gaudenean. Irudiak laguntzen badigun transformazioa ikusten. Bertan ikusten dugu Eibar Rugby taldearen transformazioa utz egin du Jon Arrizabalaga zabaltzaileak, beraz 5 eta utzeko emaitza Eibar Rugby taldearen alde. Partidako lehenengo minutu hauetan Eibar Rugby taldeak argi utzi du zergaitik diren ligako liderrak. Eta gainera datuei erreparatzen badiogu Eibar Rugby taldeak 10 jardunaldi hauetan 385 puntu lortu dituzte. Gainera jardunaldi horietan zehar 8 bonus defentsibo lortu dituzte, 8 partidatan 3 puntu edo gehiagorengatik irabazi dutelako. Entzeguei erreparatzen badiogu 73 entzegu lortu dituzte, gaurkoan lortutakoaren ondoren 74 entzegu 10 jardunalditan Eibar Rugby taldearentzat. Ofentsiboki ligako talderik indartsuena da Eibarrekoa. Eta 2 minutu besterik ez behar izan ditu etzeko taldeak, partidako lehenengo entzegua lortzeko hemen unben. Hala ere, Atzingudi bolada ikaragarri batean murgiluta heltzen da gaurko partidara. Egia da, azkenengo 4 partidak irabazi ditu Inigo Kamareroren taldeak. Momentu hobe sinau erabili nahi du Iruñeko taldeak aurrera pausuak ematen jarraitzeko. Eta zergaitik ez liderraren etxean irabazteko, egia esan lehenengo minutu hauetan kontran jaso duten entzegu hori gauzak zailago jartzen dituela oraindik, baina ea orain ikusten dugu Atzingudi taldearen erasoa, entzegu eremutik hurbil kanpoko taldea. Garrantzitsua da alboko sake honetan baloiaren jabetza lortzea, Atzingudirentzat baloiaren jabetza. Hala ere, Eibar Rugby taldearen defentsa hobe ezina da, baloia berreskuratzea lortu du etzeko taldeak. Borrokan bi taldetako jokalariak baloiaren jabetzagatik. Pedro Ramón Montoya epaileak falta adierazten duen unean. Uztartzerako prest bi taldetako jokalariak, Lutzo Etxeberria, Saiz Atzingudiren uztartze erdilaria sartuko du baloia tuneletik. Garrantzitsua baloiaren jabetza lortzea entzegu eremutik hain hurbil kokatuta baloia Saiz Atzingudirentzat. Ea barnerak eta gauzatzeko gai den Inigo Kamareroren taldeak, baina Eibar Rugby taldearen defentsa egoki kokatuta dago. Jaso arriskutsua oraingoa, seguremutik erabat hurbil. Lakaje lanetan ezin hobe Eibar.
Eskuinegaletik saiatuko da orain kanpoko taldea partidako lehen entzegoa lortzen beraientzat. Baina ondo dabil defentsan Eibar Rugby taldea eta gutxinaka metroak irabazten ari ditu etzeko taldeak. Naiz eta Txingudi saiatzen ari den eraso horren bitartez entzegoa lortzen, ea hor heldu daitekela partidako lehen entzegoa Txingudirentzat. Baina falta dirazi du Pedro Ramon Montoya epaileak. Eta berriz ere uztartzerako kokatzen ari dira bi taldetako jokalariak. Uztartzerako prest. Bai Eibar Rugby taldeko eta baita ere Saiza Txingudi taldeko jokalariak. Baloiaren jabetza garrantzitsua bi taldeentzat eremu horretan. Eibar Rugby taldeak baloia berreskuratu du eta arazoan etzeko taldea eskuinegaletik. Metroak irabazi ditu. Etzeko taldeak eta gainera falta dirazten du Pedro Ramon Montoya epaileak. Falta egin diote Ramiz Ansar jokalariari. Alboko sakea Saiza Txingudiren alde. Gogoratu entzuleok gaurkoan lehengo sailkatuaren eta laugarren sailkatuaren arteko partida ikusten ari garela ETV honen bitartez. Eibar Rugby taldea sailkapenean lehengo postuan dago 46 punturekin momentu honetan, 10 jardunaldi jolastu eta gero 10 jardunaldi horietan 9 partida irabazi dituzte, utz galdu eta soilik bat berdindu dute. Berdindutako partida hori Saiza Txingudiren aurka izan zen bigarren jardunaldian. Egia esan Inigo Kamenaroren taldeak meritu handiko berdinketa lortu zuela Eibar Rugby taldearen aurka, lehenengo sailkatuaren aurka, lehen itzuliko partida horretan. Esan dugu bezala Eibarrek partida guztiak irabazi ditu denboraldian, Txingudiren aurkako berdinketa izan ezik. Bitalde hauen arteko lehen itzuliko partida 24 eta 24 amaitu zen Playa Handi Rugby zelaian. Saiza Txingudiren partetik, laugarren postuan kokatuta daude Inigo Kamenaroren mutilak. 28 punturekin 10 jardunaldi hauetan, 6 partida irabazi dituzte, bat berdin du Eibar Rugby taldearen aurka eta 3 galdu. Ea ba, Eibar erasoan baloiaren jabetza berreskuratu eta gero sakea Eibar Rugby taldearen alde, ala ere Saiza Txingudik airetiko ostikoaren bitartez metroak irabazi berri ditu jokaldi honetan. Sugarriko haizea Unbe Rugby zelaian. Berriz ere alboko sakea Eibar Rugby taldearen alde, bertan ikusten dugu Ander Gallego kapitaina, jauzilariak prest. Baloiaren jabetza Eibarrentzat. Alex Larrañagak berreskuratu du etzeko taldearentzat baloia. Denboraldian zehar Eibarren emaitzak errepasatzen baditugu hobeezinak dira. Lehengo jardunaldian 10 eta 56 irabazi zuten Mutrikunen aurka. Bigarren jardunaldian aipatutako berdinketa hori jaso zuten Saiza Txingudiren aurka Playa Handin. Eta hortik aurrera garaipenak soilik lortu ditu etzeko taldeak. Hirugarren jardunaldian Zornotzako Urgoso Luolio Rugbyren aurka, bigarren sailkatuaren aurka.
laugarren jardunaldian Universitario Bilbao Rugbyren aurka, bosgarren jardunaldian 37-7 irabazi zuen Eibarrek Iruñaren aurka, ondoren 6. jardunaldian Gaztediren aurka 14-51 irabazi zuen Eibarrek, 7. jardunaldian 57-19 Gipuzkoa Sortzenen aurka, eta 8., 9. eta 10. jardunaldian Uribe Aldearen, Launika eta Mutrikuren aurka irabazi zuen Eibar Rugby taldeak. Ea ustartzea, 6 atzingudik, eskuko joko bikain baten bitartez baloia berreskuratu du, baina hala ere bizkor ibili da defentsan Eibar Rugby taldea, jasoa berriz ere martzan jartzeko, eta zailtasunekin lehenengo minutu hauetan Inigo Kamaneoren eta Marko Dufretzeren taldea, gogoratu Eibarrek partidako lehenengo entzegua lortu duela eskuinagaletik gauzatutako jokaldi baten ondoren, eta 5 eta utzekoa dugula momentu honetan Unbe Rugby zelaian. Alboko sakea Eibar Rugby taldearen txat 22 metroko marra behin zeharkatuta, behin gaindituta, berriz ere entzegu eremutik hurbil Gipuzkoako taldea, baloiaren jabetza lortzen du Eibarrek, eta ja barneraketa baten ondoren partidako bigarren entzegua lortu dezakeen Eibar Rugby taldeak, jokaldi horretan heldu daiteke. La ere ondo kokatuta dago defentsan Saiz Atzingudi, eta gainera Pedro Ramon Montoya epaileak falta dirazi du. Eibar Rugby taldearen aldeko falta. Entzegu eremutik erabat hurbil Eibar. Partida guztiak irabazi ditu hemen Unben talde Gipuzkoarrak, eta momentuz gaurkoan datu hori mantentzen ari du etzeko taldeak. Ea bai Eibarren arazoa ikusi dezakegun. Izea dela eta kamera semi-automatiko hauek zailtasunak dituzte. Barrek baloia martzan jarri du. Kamarak ez digu ahalbidetzen partida jarraitzea. Eibar erasoan oraindik. Hala ere metro batzuk galdu ditu etzeko taldeak. Eta bertan ikusten ditugu berriz ere jokalariak Saiz Atzingudik. Baloia berreskuratu du airetik ostiko baten bitartez. Saiatu da arrisko aldentzen, baina Eibarrek bizkor berreskuratu du baloia. Eta badagoia da entzego eremutik hurbil kokatuta etzeko taldea, talde Gipuzkoarra. Eibar Rugby taldearen emaitzak aipatu ditugu. Saiz Atzingudi taldearen emaitzak ez dira Eibar taldearen bezain onak. Inigo Kamareoren mutila gauzatzen ari diren denboraldia ez da batere txarra. Lehengo jardunaldian 10 eta 25 irabazi zuten Launikaren aurka. Bigarren jardunaldian Eibarren aurka berdindu zuten Playa Undin. Hirugarren jardunaldian
22 eta 34 irabazi zuten Mutrikuren aurka. Laugarren jardunaldian porrota jaso zuten bigarren sailkaturen aurka, Zornotzako Burgoso Luolio Rugbiren aurka. Ondoren bosgarren jardunaldian 12 eta 18 galdu zuten Universitario Bilbao Rugbiren aurka. Maitzekin jarraitzen badugu, seigarren jardunaldian 59 eta 26ko porrota gogorra jaso zuten Iruña Rugbi taldearen aurka. Zazpigarren jardunaldian garaipena lortu zuten Gaztedi Rugbi taldearen aurka, eta ondoren geroztik partida guztiak irabazi dituzte. Gaurko jardunaldira arte, 8. jardunaldian Gipuzkoa Sortzen taldearen aurka, 9. jardunaldian Uribe alderen aurka, 10. jardunaldian, pasaden jardunaldian, azkenengo minutuan lortu zuten garaipena Launika Rugbi taldearen aurka. Gogoratu partida horiek guztiak ETV honen bitartez kontatu genituela. Jaba bi taldeen jokalarien burruka baloiaren jabetza lortzeko. Azkenean Eibarrek berreskuratu du baloi hori. Eta nagusi partidako lehenengo 18 minutu hauetan etzeko taldea, bigarren minutuan partidako entzegu bakarra lortu ondoren. Azkenengo minutu hauetan arriskoarekin hurbiltzen ari da entzegu eremura Eibar Rugbi taldea. Adibidez, Eibar Rugbi talderen arlo ofentziboaren inguruan hitz egiten badugu, talde Gipuzkoarra ligako talderik hoberena da esparru honetan. Hasieran aipatu dugun bezala, 385 puntu eta 63 entzegu lortu ostean. Jaba uztartzea, 22 metroko marratik hurbil, falta adierazi du Pedro Ramon Montoya epaileak, falta Eibar Rugbi taldearen alde, eta badoa hor erasoan berriz ere etzeko taldea. Metroak irabazten gutzinaka talde Gipuzkoarra, partidako bigarren entzeguaren bila, etzeko taldea. Ezkerregaletik, eraso arriskutsua Eibarrena oraingoa. Berriz ere ondo defentzan Saiz Atzingudi, Eibarren erasoak urruntzen, baina ea partidako bigarren entzegua heldu daitekelako jokaldi horretan. Eta hala izan dela dirudi, beraz Eibarren bigarren entzegua partidan, 20. minutuan heldu da Ezkerregaletik. Partidako bigarren entzegua berriz ere Eibar Rugbi taldearen alde, 10:08 momentuz, eta gainera Jokin Arrizabalagak, Eibar Rugbi taldeko zabaltzaileak transformazioen bitartez 12:08koa lortzeko aukera izango du hurrengo jaurtiketan. Jaba, oraingoan asmatzen baduen Jon Arrizabalagak. Jon jaurtiketa ezin izan dugu ikusi kameraren bitartez, beraz momentu batetik bestera konfirmatu ahal izango dugu ea ba transformazio hori sartu den, ala berriro ere Arrizabalagak utz egin duen transformazioan. Tarrengoan ez du utzik egin Jon Arrizabalagak, beraz 12:08koa Eibar Rugbi taldearen alde, Unbe Rugbi zelaian 22. minutuan. Ligako liderra nagusi momentuz
Gaurko partida honetan, lehenengo 22 minutu hauetan, nagusi ligako liderra. Zailtasun asko izaten ari ditu Saiz Atzingudik, partiako lehenengo minutu hauetan, bai baloiaren jabetza lortzeko, jabetza hori mantentzeko, eta baita ere Eibar Rugby taldearen erasoak defendatzeko. Gogoratu bigarren minutuan eskuinegaletik heldu dela partidako lehen entzegua, eta oraintxe bertan 20. minutuan Eibar Rugby taldeak eskerregaletik gauzatutako jokaldi baten ondoren, partidako bigarren entzegua lortu duela. Ea ba, uztartze honen bitartez, Txingudik baloiaren jabetza berreskuratu dezakeen. Ibarren erasoa eskuinegaletik. Eskuinegaletik gauzatutako barnerak eta bikain horren ondoren Eibarrek partidako 3. entzegua lortu du 24. minutuan. Eibar Rugby taldea 15. Amazazpi barkatu. Saiz Atzingudi utz. Momentu batetik bestera konfirmatuko dugu ea transformazioa sartu baden edo ez. Eta hala bada, Eibarrek 25. minutu honetan 19 eta utzekoa jarri dezake markagailuan. Ikusten ditugu Kepa Zamakola zelairea sartzeko prest, eta bere alboan Inigo Jimenez 24 zenbakiarekin. Herriz ere jarriko du martxan Saiz Atzingudi partida. Eta konfirmatu dezakegu transformazioa ez dela sartu, ez duela asmatu Jon Arrizabalagak jaurtiketarekin, beraz 17 eta utzekoa Eibar Rugby taldearen alde. Egia esan, etzeko taldeak, talde gipuzkoarrak egiten ari den denboraldia hobe ezina dela. Gaurkoan Saiz Atzingudien aurka. Lehengo zati bikain bat gauzatzen ari da talde gipuzkoarrak. Ditu behar dugulako adibidez Saiz Atzingudik Ligako 3. taldea dela entzegu gehiagorekin. Eta lehengo 26 minutu hauetan zailtasun asko izaten ari dituela Inigo Kamareoren taldeak, entzegu ere mura hurbiltzeko, metroak irabazteko, eta gainera ikusi dezakegu nola Eibar Rugby taldeak erraztasunarekin metroak irabazten dituen eta barnerak eta gauzatzen dituen minutu hauetan. Aipatu beharra dago, Saiz Atzingudik 10 jardunaldi hauetan 38 entzegu lortu dituela. Eibarrek iaia bikoitza lortu ditu 73. Arlo ofentsiboan alde nabarmena dago bi taldeen artean. Hala ere gogoratu lehenengo itzuliko partidan Saiz Atzingudik meritu handiko berdinketa lortu zuela Eibarren aurka.
Pasaden astean Inigo Kamareroren taldeak azkenengo minutuan lortu zuen garaipena, beraz argi daukagu Iruneko taldeak ez duela amorerik emango. Emaitzari buelta ematen saiatuko dela, ea ba, eraso hau arriskutsua izan daiteke. Alberto Robledak gauzatutako erasoa esker regaletik, ondo defentsan Eibar Rugby taldea baloiaren jabetza berreskuratzeko, bertan Jon Mediabila ikusten genuen baloiarekin, eta orain Eibarren txanda erasoan esker regaletik, ea ba, barnerak eta arriskutsua izan daiteke Eibarrena. Partidako laugarren entzegua heldu daiteke esker regaletik, eta hala izan da kontraraso bikaina Eibar Rugby taldearena esker regaletik. Eta 28. minutuan Eibarrek eta 22 eta utzekoa jarri du Unbe Rugby zelaiko markagailuan. Ez da txarra izan Alberto Robledaren erasoa esker regaletik zaizatzi ingudirentzat, baina bikain ibilia defentsan Eibar Rugby taldea. Esker regaletik gauzatutako kontraerasoa ezin jobea izan da. Partidako laugarren entzegua lortzeko 28. minutuan, momentuz 22 eta utzekoa Eibar Rugby taldearen alde. Eta ba, Jon Arritzabalagak ez duen utzik egiten transformazioa jaurtitzeko momentuan, eta 24 eta utzekoa jartzen badu markagailuan margarren zenbakidunak. Hogeita margarren minutura heltzear gaude Unbe Rugby zelaian. Eibar Rugby taldea 22, zaizatzen gudi utz. Martzan jartzen du berriz ere Etzingudik baloia. Hogeitabi eta utzekoa, emaitza ez da sartu Jon Arritzabalagaren transformazioa. Eta lehen zatiko azkenengo 10 minutu hauetan, zaizatzingudik zegu baten bat lortzen baduen eta markagailuan hurbildu daitekeen. Momentu honetan erasoan ikusten dugu berriz ere Eibar Rugby taldea, partidako 5. entzeguaren bila, da ere Pedro Ramon Montoiak partida gelditu du. Jokalari bat min hartu ondoren. Hartzan jartzen du airetik ostiko baten bitartez metroak irabazten Eibar Rugby taldea, eta berriz ere entzegu eremutik hurbil talde gipuzkoarra. Eibar Rugby taldeak gaurkoan garaipena lortu ezkero, ligako lider mantenduko litzake talde gipuzkoarra. Momentuetan 46 puntu ditu, 4 puntuko abantaila bigarren sailkatuarekin, Zornotzako Urgoso Luolio Rugbirekin. Zaizatzingudi bere partetik sailkapeneko 3. postuarengatik borrokatzen ari da Iruña Rugby klubaren aurka.
Iruñak 29 puntu ditu, eta Sais Atzingudik 28, beraz garaipena lortzen ez badu, Kamareroren taldeak 28 puntu horiekin mantenduko litzake, eta Iruñak garaipena lortu ezkero, bain taila txiki bat lortuko luke. Iruñak bihar jolazten du Gipuzkoa sortzenen aurka. Hogeita hamabigarren minutua Unbe Rugby zelaian. 22 eta utzekoa ligako liderren alde. Erabat nagusi lehenengo zati honetan talde Gipuzkoarra. Bigarren minutuan, 20. minutuan, 24. minutuan eta 28. minutuan lortutako entzeguei esker. Ertan ikusten ditugu eskerregalean uztartzerako prest bi taldetako jokalariak. Jokin Garzia uztartze erdilariak sartuko dutunenetik baloia. Pedro Ramon Montoya epaileak baimena ematen duenean. Eba baloia Eibar Rugby talderen alde, erasoan berriz ere talde Gipuzkoarra, 22 metroko marratik hurbil. Uztartzi irekia, ondo plakaje lanetan Sais Atzingudi. Ez da txarra, Inigo Kamareroren defentsa, baina Eibar Rugby taldearen erasoa erabat indartzua da, hor ikusten dugu eskuin hegaletik 11. zenbakia Fikri. Entzegu eremutik erabat hurbil Eibar Rugby taldea, parteko 5. entzegu aldu daiteke jokaldi honetan. Eta metro hauek oso garrantzitsuak dira, ezkerregaletik oraingoan jokoan Eibar Rugby taldea, arriskutsua izan daiteke jokaldi hori. Falta dirazi du Pedro Ramon Montoyak eta oraingoan bai, Sais Atzingudik baloiaren jabetza berreskuratu berri du. Gutzinaka Atzingudik arriskuak urruntzen ditu, la ere ez ditu metro asko irabazi jokaldi honen ondoren. Jauzilariak prest, Sais Atzingudiren aldeko alboko sakea. Minutu baino gutxiago atzeden aldira iristeko Unbe Rugby zelaian. 22 eta utzekoa Eibar Rugby taldearen alde. Uztartzerako prestatzen bitaletako jokalariak. Gauza asko aldatu behar ditu Sais Atzingudik atzeden aldian partidari buelta emoteko. Berriz ere uztartzean baloia berreskuratu du Eibar Rugby taldeak. Naiz eta oraingoan Pedro Ramon Montoya epaileak falta dirazi duen. Berriz ere uztartzerako prest Sais Atzingudi eta Eibar Rugby taldeko jokalariak. Oraingoan entzegu eremutik hurbilago.
Baina baloia saizatzen gudirentzat zailtasun askorekin Inigo Camaroren taldeak metroak irabasteko azkenengo minutu hauetan. Oraingoan alboko sakea izango dute. Baina hala ere ligako liderra nagusi izaten ari da. Lehenengo zati honetan. Estan dugu Ander Gallego kapitaina. Auxilariak prest, baloia saizatzen berreskuratzen du. Jaba metroak irabazi aldituen Inigo Camarero eta Marko Dufretzek entrenatzen duten taldeak. Lutzo Etxeberriak tuneletik sartu du baloia saizatzen diren alde, iretiko ostiko baten bitartez. Metroak irabazten eta arriskua aldentzen gutzinaka Inigo Camaroren taldea 40. minutura hurbiltzen ari garen momentuan. Minutu bat, baina zerbait gehiago atzeden aldira heltzeko. Alboko sakea Eibar Rugby taldearen alde Ander Gallegok. Zeko taldearen kapitainak jarriko du martzan baloia, auxilariak prest eta baloia Eibarrentzat. Eaba, talde gipuzkoarraren erasoa. Metroko arra gainditzen saiatzen ari da Eibar Rugby taldea. Ondorain defentsan Txingudi. Uztartze irekia. Baloia Txingudirentzat, iretiko ostiko bikaina Lutzo Etxeberriarena. Ondo defentsan, ala ere Eibar. Baloia berriz ere Eibarrek berrezko du Jokin Garziak. Jokin Garzia ustartze erdilaria. Eraso agidatzen, 40. minutura heltzen garenean. Alboko sakea izango dugu saizatzen diren alde. Saizatzen diren alboko sakea ona. Eta atsedenaldia adierazi du Pedro Ramon Montoya epaileak. 22 eta utzeko markagailuarekin iristen gara atsedenaldira Unbe Rugby zelaian. Nagusi bai partidan eta baita ere markagailuan ligako liderra Eibar Rugby taldea 2. minutuan 5 eta utzekoa lortu du. Eskuinagaletik gauzatutako entzegu baten bitartez ondoren 20. minutuan 12 eta utzekoa, 24. minutuan 17 eta utzekoa, eta azkenik 28. minutuan 22 eta utzeko markagailua jarri du Eibar Rugby taldeak Unben. Atsedenaldiaren ondoren berriz ere entzungo gara ETB honen bitartez.
Bueltan dira da Eibar Rugby taldeko eta Saiz Atzingude taldeko jokalariak Unbe Rugby zelaira bigarren satia hasiko da momentu batetik bestera. Pedro Ramon Montoya epaileak baimena eman berri du. Eibarrek martzan jartzen du bigarren satia Unben. Gogoratu lehenengo satian etzeko taldea, talde gipuzkoarra erabat nagusi izan dela bai markagailuan eta baita ere jokoan. Bigarren minutuan partiako lehenengo entzegoa heldu da eskuine galetik. Ondoren 20. minutuan 12 eta utzekoa jarri du markagailuan Eibarrek. 24. minutuan kontraraso bikain baten ondoren 17 eta utzekoa. Eta azkenik 28. minutuan partidakoa 4. entzegoa heldu da. 22 eta utzekoa Eibar Rugby taldean alde Unbe Rugby zelaian. 40 minutu ditu Saiz Atzingudik taldeko ligako liderraren aurka. Markagailuari buelta emateko eta zerbait positiboa lortzeko aurkoan Unben. Lehenengo minutu hauetan Tzingudik du baloiaren jabetza. Hala ere oso ondo dabil defentsan Eibar Rugby taldea. Eta zailtasun asko izaten ari ditu Inigo Camarero eta Marko Dufretzeren taldeak. Bigarren satia hasita, bi taldetako alineazioak birpasatuko ditugu. Eibar Rugby taldearen partetik, batarekin Unaika Banzon eskerraldeko Arroin gisa dugu, biarekin taldeko kapitaina Ander Gallego, hiruarekin Txengo eskuineko Arroina, lauarekin Unasarri, bostarekin Kepa Zamakola, seiarekin hirugarren lerroko eskerregala Ander Fernandez, zazpiarekin hirugarren lerroko eskuinegala Alex Larrañaga, sortziarekin Pablo Jimenez, hirugarren lerroko erdilari gisa, bederatziarekin Uztartze erdilaria Jokin Garzia, 10arekin Jon Arrizabalaga zabaltzailea, 11arekin Fikri, hirulaurdeneko eskerregala, 14arekin Garin Arbaiza lehen lerroko erdilaria, 15arekin Josu Cabrera, 16arekin Oier Zengoiti Tabengoa, hirulaurdeneko eskuinegaleko lanetan, 17arekin Ibai Calleja, 18arekin Eneko Gabiola, 19arekin Pelayo Fano, eta 20arekin Gorka Maiztegi. Azkenik 21arekin Rami Zansar, eta 24arekin Inigo Jimenez. Uztartzean behitaltako jokalariak, baloiaren jabetza kanpoko taldearentzat, Saiz Atzingude taldearentzat, airetiko ostiko baten bitartez. Metroak irabazten Inigo Camareroren taldea, eta orain erasoan Eibar. Txingudiren partetik 16arekin Andre Ferreira eskerraldeko Arroina dugu, biarekin Aitor Azurmendi, 19arekin Xavier Sánchez eskuineko Arroina, lauarekin Inigo Sánchez, bostarekin Jon Mediavilla, hirugarren lerroko eskerregala Imanol Rodríguez dugu 6arekin, zazpiarekin Asier González, hirugarren lerroko eskuinegala, sortziarekin Aritz Rodríguez, hirugarren lerroko erdilaria, Uztartze erdilaria Lutzo Etxeberria da gaurkoan, zabaltzaile lanetan 10arekin Alberto Robleda izango dugu, 11arekin hirulaurdeneko eskerregala Koldo Segurola, 12arekin Carlos Lora lehen lerroko erdilaria, 21arekin Ekain Iribarren, 14arekin Pablo Besga hirulaurdeneko eskuinegala, eta azkenik 15arekin Odin Gutierrez. Ondoren ordezkoetan 20arekin Unai Herrero dugu, eta entrenatzaileak Inigo Camarero eta Marko Dufretze. Bigarren zatiko 4. minutuan jada Eibar Rugby taldea erasoa eskuinegaletik. Arriskutsua izan daiteke jokaldia. Eta Eibarrek partidako 5. entzegoa lortzen du. Bigarren zatiko 5. minutuan, partidako 45. minutuan,
Eibarrek 27 eta utzekoa jartzen du momentuz markagailuan, eta gainera transformazioaren bitartez 29 eta utzekoa jartzeko aukera izango du etzeko taldeak. Baloiaren jabetzarekin hasi da Txingudi lehengo zatian, bigarren zatiko lehengo momentu hauetan, baina Eibarrek azkar berreskuratu du baloia, eskuinegaletik gauzatutako eraso honen ondoren Jon Arrizabalaga transformazioaren bitartez 27 eta utzekoa jartzeko aukera dauka Jonek. Asmatzen baduen 10. zenbakidunak. Jonen jaurtiketa. Eta badirudi utz egin duela Arrizabalagak jaurtiketan. Momentu honetan ikusten dugu Gari Narbaiza zelaian sartzeko prest. Eta badirudi zelaian sartu berri dela Narbaiza. Eibar Rugby taldeak 27 eta utzekoa lortu duenean. Are zailagoa oraindik Saiza Txingudirentzat berriz ere lehenengo minututan entzegua jaso du Inigo Kamareroren taldeak lehenengo zatian bigarren minutuan jaso du, eta kasu honetan bigarren zatian 5. minutuan jaso du partidako 5. entzegua. Zalantzarik gabe nagusi ligako liderra gaurkoan unben. Gogoratu Eibarrek denboraldiko partida guztiak irabazi dituela hemen unben, soilik berdinketa bat jaso duela, eta playa undin izan zen Saiza Txingudinen aurka. Bada ere gaurkoan zaila izango da Saiza Txingudirentzat berdinketa lortzea, markagailua ikusita. Saiza Txingudi bolada ikaragarri batean heltzen zen gaurko partidara, aipatu beharra dago. Inigo Kamareroren taldeak azkenengo 4 partidak irabazi ditu. Baina gaurkoan Eibar nagusi izaten ari da. Zalantzarik gabe ligako talderik indartsuena da Eibar. Jardunaldi guztietan hala demostratzen du talde gipuzkoarrak. Bi taldeen hurrengo jardunaldiak errepasatzen baditugu, Eibarren kasuan hurrengo jardunaldia erabat garrantzitsua da, bigarren sailkatuaren aurka jolastuko dutelako etxetik kanpo Zornotzako Urgoso Luolio Rugby Eibar Rugby taldearen arteko partida izango dugu hurrengo jardunaldian. Ondoren 13. jardunaldian berriz ere unben Eibarrek Universitario Bilbao Rugbyren aurka jolastuko du. 14. jardunaldian Iruñaren aurka, bertan Iruñan, eta 15. jardunaldian unben Gaztedi Rugby taldearen aurka. Saiza Txingudiren hurrengo partidak birpasatzen baditugu, hurrengo 2 partidan playa undin jolastuko ditu Inigo Kamareroren taldeak, hurrengo jardunaldian Mutrikuren aurka, 13. jardunaldian Zornotzako Urgoso Luolio Rugbyren aurka, partida gogorra. 13. jardunaldian jolastuko duena Txingudik, elkapeneko bigarren sailkatuaren aurka,
Ondoren 14. jardunaldian Bilbora bidaiatuko du Inigo Kamareroren taldeak Unibertsitario Bilbao Rugbiren aurka jolasteko, eta azkenik 15. jardunaldian berriz ere Playa Hondin Iruña Rugbiren aurka. Partida garrantzitsua 15. jardunaldikoa, 3. postua. 2. postuaren gatik borrokatzen ari diren bi taldeen arteko partida. Ja bai, Rugbi taldearen erasoa eskerregaletik. Bigarren zatiko 10. minutura heldu garaia da. 27 eta utzeko markagailuarekin Unbe Rugbi zelaian. Ibarrek denboraldian zehar Saisatzingudi taldearen kontraerasoa, orain birpaztuko ditugu datuak. Partiako lehenengo entzegua heldu daiteke Saisatzingudiren alde. Eta ea eskerregaletik gauzatutako kontraeraso horren bitartez Saisatzingudik partiako lehenengo entzegua lortu berri du Inigo Kamareroren taldea. Ibar erasoan zebilen bigarren zatiko lehenengo 10 minutu hauetan. Baina Tzingudi gauzatutako kontraeraso bikain baten bitartez partidako lehenengo entzegua heldu da Saisatzingudiren alde. Hogeita 7:05 Unben, eta ea Saisatzingudik transformazioa sartzeko aukera duen. Markagailuan pizka bat gehiago hurbiltzen den Inigo Kamareroren taldeak. Berrogeita 12. minutuan sartu du Saisatzingudik partiako lehenengo entzegua haientzat. Ofentziboki Inigo Kamareroren taldea ez da bat ere talde txarra. Baina gaurkoan zailtasun asko izan ditu erasoan, hala ere partiako lehenengo entzegua lortu du Tzingudik. Martzan berriro ere partida Unben. Eta ea entzegu honen bitartez Saisatzingudik aurrera pausu bat ematen baduen partidan. Eta zergaitik ez markagailuan. Oraindik denbora dago. Amaitzari buelta emoteko. Baina ez da bat ere erraza izango, kontuan izan da aurrean ligako liderra dugula. Eta gainera, esan dezakegu, konfirmatu digute Unbetik, Saisatzingudik ez duela asmatu transformazioan, beraz, 27:05 Unbe Rugbi zelaian. Erasoan berriz ere Ibar Rugbi taldea. Entzeguaren ondoren aipatu dugu Saisatzingudik ez dela talde txarra erasoan. Datuei erreparatzen, ligako 3. taldea da entzegu gehiagorekin. 10 jardunaldi hauetan 38 entzegu lortu ditu, baina hala ere gaurkoan, azken finean,
defentsa oberenetariko bat dauka aurrean. Eibar Rugby taldearen defentsak soilik 17 entzegu jaso ditu 10 jardunalditan zehar. Beraz, erabat zaila da Eibarren aurka entzeguak lortzea. Uztartzerako prest bitaletako jokalariak Lutzo Etxeberriak sartuko du tuneletik baloia. Garrantzitsuak dira entzeguaren osteko minutu hauek. Zaiz Atzingudik aurrera pausu bat eman dezakeen minutu hauetan. Lehengo entzegua kontraraso baten ondoren heldu da. Erasoan Eibar Rugby taldea. Zaiz Atzingudik denboraldian zehar lortu dituen emaitzei erreparatzen badiegu. Lehengo jardunaldian garaipena lortu zuen Inigo Kamareroren taldeak Launika Rugby taldearen aurka Iruñan. Bigarren jardunaldian berdinketa Playa Handin Eibar Rugby taldearen aurka. Hirugarren jardunaldian Mutrikuren aurkako garaipena 22 eta 34ko markagailuarekin. Laugarren jardunaldian 31-12 galdu zuen bigarren sailkatuaren aurka Zornotzako Burgoso Luolio Rugbyren aurka. Ondoren bostgarren jardunaldian 12 eta 18 galdu berri zuen Universitario Bilbao Rugbyren aurka. Seigarren jardunaldian 59 eta 26 baita ere galdu Iruñaren aurka. Eta hortik aurrera lau garaipen jarraian lortu zituen Inigo Kamareroren taldeak. Garaipen horiek guztiak ETV honen bitartez kontatu ditugu. Lehenengoa 24-12 Gaztedi Rugby taldearen aurka. Ondoren Gipuzkoa Sortzen 14 Zaiz Atzingudi 26. Zortzigarren jardunaldian 9. jardunaldian 53 eta utzu irabazi zuen Zaiz Atzingudik. Eta 10. jardunaldian, pasaden jardunaldian, azkenengo minutuan lortu zuen garaipena Zaiz Atzingudik 26 eta 24 Launikaren aurka Playa Handin. Kontrarasoa saiatu berri du Zaiz Atzingudik, baina hala ere adi egonda oraingoan Eibar Rugby taldearen defentsa eta berriz ere erasoan talde gipuzkoarra. Hirurogegarren minutura heltzear gaude egun ben. Eibar Rugby taldea 27 Zaiz Atzingudi utz.
Eta baloiaren jabetza momentu honetan, Saiz Atzingudik. Metroak irabazten gutzinaka Inigo Kamareroren taldeak. Alboko sakea Saiz Atzingudiren alde. 20 minutu izango ditu Inigo Kamareroren taldeak markagailuari buelta ematen saiatzeko. Alboko sake honen bitartez. Zergaitik ez heldu daiteke partidako bigarren entzegu Atzingudirentzat, ea ba. Bertan borrokan bi taldeetako jokalariak baloiaren jabetzagatik. Azkenean Eibarrek erreskuratzen du baloia eta gainera airetiko ostiko bikain baten bitartez Metro Galantak irabazten ditu etzeko taldeak. Berriz ere airetiko ostikoa Metroak irabazteko. Tiko marra gainditzen du Eibarrek, baina ondo oraingoan Atzingudi defentsan. Bitaldeen datuei erreparatzen badiegu Eibarrek 385 puntu lortu ditu. Jardunaldi hauetan 115 jaso, baina azpimarratu beharra dago 8 bonus ofentzibo lortu dituztela denboraldian zehar, hau da 8 partidatan 7 puntu edo gehiagorengatik irabazi dutela. Eta azken finean honek argi uzten du taldeak duen indar ofentziboa. Argiago uzten du datu hori entzeguei erreparatzen. Eibarrek 73 entzegu lortu ditu eta soilik 17 jaso, gaurkoarekin 18. Atzingudiren datuak errepasatzen baditugu, Inigo Kamareroren taldeak 242 puntu lortu ditu, 214 jaso, eta bonusei dagokienez, bonus defentzio bat lortu dute, eta bonus ofentzio bat, duela 2 aste, Uribe aldearen aurka 43 eta gutxi irabazi ondoren. Entzeguen kasuan Inigo Kamareroren taldeak 28 entzegu lortu ditu, eta 33 jaso. Gaur jaso dituzten 4 entzegu horiek kontatzen baditugu, 37 entzegu izango lirateke. Saiz Atzingudi taldeak jaso dituena 10 jardunaldi hauetan. Alboko sakea 23. minutuan unben. 27 eta 5 emaitza Eibar Rugby taldearen alde. Momentu honetan Eibarrek 46 puntu ditu sailkapenean. Garaipena lortu ezkero. Lehenengo postu horretan mantenduko litzateke talde gipuzkoarra 4 puntuko abantaila duelako bigarren sailkatuarekin, Zornotzako Urgoso Luolio Rugby taldearekin. Zailtasun gehiago izaten ari ditu hori bai Eibar Rugby taldeak bigarren zati honetan. Aurrera pausu bat eman duela Atzingudik esan dezakegu. Hala ere emaitza argia da Eibarren alde.
Pedro Ramon Montoya epaileak falta adierazi berri du. Eta Eibar Rugby taldea izango da hartzan jarriko duena partida. Iretiko ostikoa metroak irabazteko ikaina. Alboko sakea Ander Gallegok Eibar Rugby taldeko kapitainak jarriko du martzan. Baloia jauzilariak prest, baloiaren jabetza lortzeko. Jaba Eibarren eraso jokaldia arriskutsu izan daiteke eskerregaletik. Eibarren erasoa eskerregaletik, jaba partidako zigarren entzegua heldu daitekelako jokaldi horretan. Entzegu eremutik hurbil ibili da Eibar jokaldi horretan, baina ondo saiz atzingu di defentsan azkenengo momentuan. Entzegua ekiditeko. Hala ere entzegu eremutik hurbil jarraitzen du etzeko taldea. Uztartze garrantzitsua oraingoa. Entzegu eremutik erabat hurbil Eibar Rugby taldea partidako 6. entzegua lortzeko aukera dauka. Talde gipuzkoarrak jokaldi honetan, ere baloia berreskuratu du saiz atzingudik eta Iretiko ostiko baten bitartez momentuz erasoa aldentzen du Inigo Kamareroren taldeak. Ondorain defentsan saiz atzingudi. Falta dirazten du Pedro Ramon Montoya epaileak. Atzingudik baloiaren jabetza berreskuratu duko du erdiko marratik hurbil. Uztartzerako prestatzen bi taltako jokalariak. Utzo Etxeberriak tuneletik sartuko du baloia. Utzo Etxeberria Txingudiren Airetiko ostikoa. Ondo berriz ere defentsan Eibar Rugby taldea. Eta ba, azkenengo 10 minutu hauetan Eibar Rugby taldeak edo saiz atzingudik entzeguren bat lortzen baduten Unbe Rugby zelaian. Ander Gallego alboko sakea martzan jartzeko prest
Ibarreko kapitaina. Baloia Ibarrentzat, baina Pedro Ramon Montoya epaileak falta dirazi du jokaldi horretan. Uztartze garrantzitsua oraingoa. 10 minutu baino gutxiago geratzen direnean partiden amaierara hiltzeko. Txingudiri denbora bukatzen zaio. Markagailuari buelta emoteko. Partidako 71. minutuan gaudenean. Egitiko ostiko bikaina Txingudirena oraingoa. Zailtasunak defentsan Eibar. Metro asko irabazi ditu Saiza Txingudik azkenengo jokaldi horrekin. Zarain erasoa, Saiza Txingudirentzat aukera izan dezake Inigo Cameronen taldeak oraingoan. Bertan ikusten dugu Asier González 3. lerroko eskuin egala jokaldirako prest, eta Koldo Segurola haren alboan. Txingudiren erasoa. Hala ere ondo ibili da defentsan Eibar Rugby taldeak. Momentuz partidan 6 entzego ikusi ditugu. 2. minutuan Eibarrek partidako lehenengo entzegoa lortu du. Ondoren 20. minutuan 2. 24. minutuan 3. 28. minutuan 4. Eta 45. minutuan 5. Eta horren ostean 42. minutuan Saiza Txingudik 6. entzegua lehenengo haientzat eta 27. markagailua unben. Ja ba, uztartze erabat garrantzitsua, entzegure mutik erabat hurbil. Aldaketak bi taldeetan, Pablo Bezga ikusten dugu zelaira sartzen Saiza Txingudiren partetik, eta prest Eibar Rugby taldean Ibai Calleja. Zelaira sartzen da momentu honetan Ibai Calleja, azkenengo minutu hauek jolasteko, 7 minutu amaierara heltzeko. Eta uztartze garrantzitsua, Saiza Txingudi, entzeguaren mutik erabat hurbil. Ea ba, taldek lortzen duen baloiaren jabetza, uztartzaren ondoren. Bitaldeak jabetzaren gatik borrokatzen ondo Eibar Rugby taldea uztartzean. Ea bat garrantzitsua zen Eibarrentzat, abantaila mantentzea markagailuan. Eta gainera metroak irabazten gutzinaka talde gipuzkoarra. Eta ba, iretiko ostikoa arriskua aldentzeko, ertiko marra haintetzen du, ondo Txingudi berriz ere. Arriskutza izan daiteke jokaldia, baina oso ondo defentsan Eibar. Eta alboko sakea izango dugu 34. minutuan, bigarren zatiko 34. minutuan. 27 eta 5 emaitzarekin unben. Eta ikusten dugu Andre Ferreira zelaira sartzen. Txingudiko eskerraldeko arroina. Alboko sakea Saiza Txingudiren alde, baloiaren jabetza baita ere
Kanpoko taldearen eskuetan. Eta ea ba, erdiko marran kokatuta bi taldetako jokalari gehienak. Uztartze irekia saisatzen gudirentzat. Adi bertan Lutz Etxeberria. Zailtasunekin oraingoan Inigo Kamareroren taldea. Baloiak berreskuratzen du Eibarrek. Eta erasoa martzan jarriko du talde gipuzkoarrak. Adi riskutzua izan daitekelako jokaldia eskerre galetik. Intzegoa lortu dezake Eibar Rugby taldeak, hala ere ondo defentsan Zingudi. Zegure mutikera bat hurbil talde gipuzkoarra. Partiako 7. entzegoa heldu daiteke jokaldi horretan. Eta baridudi Zaizatzingudi entzegoa lortu duela. Bigarren zatiko 36. minutuan. 32 eta 5 markagailua momentuetan zelaian, soilik 4 minutu geratzen zirenean partidaren amaiara heltzeko Eibar Rugby taldeak 32 eta 5 jartzen du markagailuan eta gainera transformazioen bitartez 34 eta 5 jarri dezake markagailuan Eibarrek. Ez da erraza jaurtik eta Jon Arrizabalagarentzat. Ja ba, asmatzen baduen Jonek. Ez du utzik egiten Arrizabalagak eta 34 eta 5 Unbe Rugby zelaian. 77. minutuan Eibar Rugby taldea 34, Zaizatzingudi 5. Soilik 2 minutu partidaren amaiara heltzeko. Erabat nagusi partidu osoan zehar etzeko taldea Eibar Rugby taldea. Zailtasun asko izan ditu Inigo Kamareroren taldeak gaurkoan, bai defentsan eta baita ere bereziki erasoan. Soilik entzegu bat, Zingudik lortu duena 80 minutu hauetan. Ibarrek garaipen bikain bat lortuko du lehenengo postuan sailkatua jarraitzeko. Eta Zingudik 4. postuan jarraituko du. Liderraren zelaian porrota jaso ondoren. Azkenengo minutuetan markagailua mugitzen baden Unben edo hala mantentzen den, bertan ikusten dugu berriz ere Eibar Rugby taldea erasoan. Pedro Ramon Montoya epaileak falta adierazten du jokaldi horretan. Uztartzerako prest bi taldetako jokalariak, partidako azkenengo uztartza izan daiteke oraingoa. Lutz Etxeberriak jolasten du baloia Zaizatzingudirentzat. Ja bat Zingudiren erasoa ondo defentsan ere Eibar. Falta adierazten du berriz ere Pedro Ramon Montoya epaileak. Larogeigarren minutura heltzen garenean Unben. Zaizatzingudiren airetiko ostikoa.
Eta alboko sakia izango da kanpoko taldearen alde. Bertan ikusten dugu Aitor Azurmendi. Alboko sakea gauzatzeko prest, jauzilariak baita ere prest. 80. minutua gainditu dugunean, Unbe Rugby zelaian. Alta dirazten du jokaldi horretan. Berriz ere epaileak. Lutzo Etxeberriak sartuko du tuneletik baloia uztartze horretan. Gatzingu diren erasoa. 22 metroko marratik hurbil. Inigo Kameraren taldea baloiaren jabetzarekin. Ibarrek baloia berreskuratu du 81. minutuan. Uztartzerako prestatzen bitaletako jokalariak. Baloiaren jabetza Txingu direntzat. Arriskutsua izan daitekelako jabetza galtzea eremu horretan. Ondo defentsan Eibar. Baloia berreskuratzen du Fikri. Falta dirazten du Pedro Ramon Montoya epaileak 83. minutuan. Momentu batetik bestera partidan amaierara heldu gaitezke. Eta hala adierazi du Pedro Ramon Montoya epaileak partidan amaierara heldu gara Unbe Rugby zelaian. Eibar Rugby taldea 34, Saiza Txingudi 5. Maitza honekin Eibar Rugby taldea sailkapeneko liderra jarraitzen izaten du, eta Saiza Txingudi bere partetik 4. postuan mantenduko da beste jardunaldi bat. Guk ETV honen bitartez kontatu dizuegu lehenengo sailkatuaren eta 4. sailkatuaren arteko partida. Eibar nagusi izan da bai zelaian eta baita ere markagailuan. Beraz, 34 Eibar, Txingudi 5. Beste batera arte, agur!